Bueno, según está, baina egun batxuetan bi edo hiru aldiz. Zaiena, ez daki, seguraski Belgikan, Belgikan dira zaiena. Ez daki, orain igual Aitor Hernández, ez da, momentu honetan. Nire gurasoen etxean. Bueno, zuia aldean, ez da, ni zuia tarra naiz eta nire etxean eta nire aiaran. Saskibaloia. Ez dakit, nire mundua beti izan da txirrindulari mundua eta beste kirolari bat ez dakit momentu. Igual Miguel Indurain, baina ni gogoratzen naiz Jan Ullrich. Ez dakit, nire lagunak egotea edo lasai egotea beraiekin.